hilabete hauetako lanarekin egiaztatu izan duguna batez ere bi ondorio nagusi dira. Bata Nafarroa larrialdi egoera batean dagoenan, larrialdi bai ekonomikoa, soziala eta instituzionala, eta bestaldetik atera dugun beste ondorio nagusia, baita eragileek ere gurekin partekatu dutena da, aldaketarako nahia bat badagoela, ez? Aldaketarako nahia eta indarra, eta aldaketa hori ez dela izango adabaki txikiekin egingo dana, baizik eta ba, aldaketa nolabait estrukturala behar dela. Eta hortik nolabait ondorioztatzen duguna da, batez ere bultzatu nahi duguna da aldaketa hori egiteko modu, ba, gure ustez amaitu egin behar da dagoen politika ereduarekin, eta batez ere egin behar da eredu bat askoz parte hartzaileagoa, non hiritarrar gizartea bera aldaketa horren subjektua den. Orduan, diagnostikoaren fase hau amaitzen ari gara, eta orain interesantena izango dana, bueno, egoeraren analisi honetatik, ze ekimen zehatz eta ze proposamen zehatz egin ditzakegu adabaki horiek ez egiteko, eta benetan aldaketa estruktural eta sakon bat egiteko.